Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 17 astelena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Alex Aginagalderekin egongo gara Pantailak Euskaraz plataformatik datorrena. Pantailak Euskaraz eta Zinemak Euskaraz 2024an Euskal Herrian proiektatu diren filmen datuak bildu dituzte, eta honen inguruan izango da elkarrizketa. Eta beste alde batetik, Juana Sánchezekin egongo gara Pamiela elkartetik datorrena. Pamiela argitaletxeak Karrikiri elkartearekin batera Behi Euskaldun baten memoriak liburuaren erakusketa prestatu dute, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1856ko martxoaren 17an, lehen errefuxiatu ontzia irten zen Dublingo portutik, Irlandako gosete handiaren garaian. Irlandarren bi herenentzat oinarrizko dietaren parte zen patataren ekoizpenak eskasia izan zuen izurrite baten ondorioz. Herritarren pobretzea areagotu zuen eta lurjabe eta maizterren arteko tirabirak areagotu ziren. Hainbat matxinada izan ziren eta milioi bat hildako eta beste horrenbeste errefuxiatu eragin zituen. Urte batzuk geroago, 1860ko martxoaren 17an, Maoriei eraso egin zien Britaniarren armadak Zelanda Berrian, Taranakiko lehen gerrari hasiera emanez. Britaniarren arrazakeria eta lur lapurreten aurrean Maoriek Guaitarako lursail bat babestu nahi zuten. Britaniarrek 3.500 soldadu imperial eraman zituzten Australiatik eta kalkulatzen da 800 bat Maorien aurka borrokatu zirela. Alde bakoitzean 200 hildako izan ziren eta Britaniarrek esaten bazuten ere gerra irabazi zutela, ez zen hala izan, ez baitzuten lortu Maorien lurren gaineko burujabetza. Egun berean, baina 1876ko martxoaren 17an, Ameriketako Estatu Batuetako armadak ezustean eraso zien lo zeuden Txiene eta Ogala Sioux herritarrei, Montanan Powezko ibaiguduan. Herrixka suntsitzeaz gain, bertako herritarrei jabetzak ostu zizkieten. Hala ere, hauek 500 zaldi berreskuratzea lortu eta batailan irabazi zuten. Eta bukatzeko, 1985ko martxoaren 17an, Josean Lasa eta Josi Zabalaren gorpuak identifikatu zituen Pako Etxeberria forenseak. 1985ko urtarrilean, Alakanteko Busot herrian aurkitu zituzten gorpuak, baina egoera kaskarrak autopsia oztopatu zuen. Biktimen senideak Etxeberriarekin jarri ziren harremanetan, Alakanteko kanposantuan zeuden hilotzak euren semenak izan zitekeelakoan, eta hala izan ziren, ADN frogek erakutsi zutenez. Ikus dezagun aste honetan daukagun agenda. Asteartean, alde batetik, bisita gidatua egongo da memoria historikoaren inguruan. 1936-1939 Iruñea iraganean barnako paseo bat. Topagunea Takonera K.2an izango da arratsaldeko 5etan. Gidaria Arika elkartea izango da. Ibilbideak hiriko hainbat txokotan eginen du geldialdia, hain zuzen ere Espainiako Gerra Zibilarekin lotutako gertakariak eta ondoriozko zapalkuntza gertatu ziren haietan. Beste alde batetik, Mendillorriko liburutegi publikoan 6 eta 4 ipuin kontalaria egongo da euskaraz, jangarriak ote dira izenekoan. Ipuin ordua eta are gehiago Bentura Ruizekin. 4 urtetik aurrerakoentzat eta izena eman beharko da liburutegian. Asteazkenean, irriziklo ekimenaren baitan, flop kultura egingo da Nafarroako antzerki eskolan. Eneko Garzia eta Daniel Pascual ordubetez beren ikuspuntua emango dute aktualitatezko zein pop kulturako hainbat alderdiren inguruan.
modu umoretxo eta arinean arituko dira zuzeneko Flop Kultura podcastaren saio honetan ere. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Ostegunean Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontalaria euskaraz egongo da Maitane Perezekin, udaberrian ipuinak izenpean. Ordu betez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Udaberria iristear dago eta aukera paregabea da mundu magikoetan murgiltzeko eta bertan bizi diren pertsonaien urratsen atzetik joateko. Ostiralean Leiotikan taldearen kontzertua egongo da Indara aretoan iluntzeko 8etan. Leiotikan taldeak 30 urteak ospatuko ditu Iruñeko Indara aretoko oholtza gainean. Sodade taldearekin batera izango dira kontzertuan. Arratsaldeko 8etan hasiko da eta sarrerak 12 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan balezaleak, txontxongilo eta ahots musika izango dugu ikusgai Titeres Ostomila txontxongilo taldearen eskutik. Selma Jusleiren sekretua aurkitu ondoren, Elaiak bidaia hasiko du balezaleen garaira joateko, non leku ezkutuak eta mikmak kulturako izaki mitologikoak ezagutuko dituen, txontxongiloek eta ahots musikak lagundurik. Beste alde batetik, at arte bizien programaren baitan 3 proposamen artistiko egingo dira Ziudadelako Arma aretoan eta Kasernan. Eguerdiko ordu batetan eta arratsaldeko 5 eta 6 erdietan izango dira. Maia Billot de Diego artista eta komisarioa arituko da sormenaren arloko zuzendaritza lanetan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian 3 urteko 4.780 ikasleri zuzendutako aurre matrikula hasi da, 30 urteko kopururik txikiena. Nafarroako familia berriek iaz baino 7 gutxiago, ostiral hau baino lehen izapeditu beharko dute eskaera. 83 ikastetxe publikok eta itunpeko 10 ikastetxek gela bakoitzeko 20 ikasleko ratioa izango dute haur hezkuntzako etapa osoan. Argazki nagusian, zaleek Almudena Gutierrez, Patri Encinas, Macasanz, Isi Fernández Agusti, Nerea Canas, Brasil Pereira eta Olaia Luzuriaga eskubaloiko jokalariak txalotu zituzten atzo gauean. Argazkian zilarrezko domina ageri da Atarrabiako udaletxeko balkoian. Titularrean, Erreplaza beti onakeko ohorea. Atarrabiak olatu egin dio erreginaren kopako txapeldun ordeari. Honen beheko berrietan, alde batetik Ezkurdia eta Rezusta binakako finalera. Beste alde batetik Osasuna krisian sartu da Sadarren gardu ostean. Hori koloreko berrietan, Goikoan Txantreako bizilagunen ekimenak ez du eremu urdina onartzen. Behekoan, feminismoak eskubideen alde, gure auzoen alde eta bakearen alde borrokatzen du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nostiren dimisioak Vox Nafarroako sakoneko krisia agerian uzten du. Beste alde batetik, Kobazuloen eguna Urdaxen, jatorrira itzultzea. Diario Navarraren titular nagusian, autoelektrikoaren eskariak eutsi egiten du laguntzen amaiera gertatu arren. Tesla ibilgailuen salmentak azken urteotan bilatuenak ia erdira jaitsi dira. Argazki nagusietan, Goikoan, Alejandro Katenak eskuak burura eraman ditu Osasunak Getaferen aurka galdu ostean. Behekoan, Replaza Betionak taldeko jokalariak kopako finala galdu ondoren. Titularrean, galtzeko 2 modu ezberdin. Osasuna akats batek porrota jaso du Getaferen aurka. Replaza Betionakek ezin izan du bera gainditu erreginaren kopako finalean. Erdiko berrian COVID pandemiak utzitako arrastoa. Goiko berrietan batetik ia eta nortasun faltsuak arrisku berri bat dira. Bestetik Aita Santuaren lehen argazkia zabaldu dute ospitalean. Bukatzeko Ezkurdia eta Rezusta binakako finalean sartu dira. Gararen titular nagusian, benetako batez besteko dirubilketak behera egin du Euskal Autonomia Erkidegoan 2018ko erreformaren ostean.
Diskurtso ofizialaren aurrean EAJak, PSEk eta PPek adostutako eta batzar nagusiek onartutako zerga erreformaren ondorioz, batez besteko diru bilketa jaitsi egin zen 2013-2018 aldiarekin alderatuta. Argazki nagusian, bi taldeetako jokalariek bera-bera eta betionak batera ateratako argazkia dugu. Titularrean bera-berak kopa irabazi du Euskal Eskubaloiaren jaian. Bera-berak 9. kopa irabazi zuen atzo betionak 21-30 garaituta Euskal Eskubaloiko final historiko batean. Atarrabiako taldea izan zen txapelketaren errebelazioa eta donostiarrek berriz euren bitola favoritoekin lehiatzen jakin zuten, euren palmares gero eta zabalagoari titulu berri bat gehitzeko. Ikasturte honetako bere bigarren garaikurra da, non indarrak Europara bideratuta dauden. Erdiko berrian, hezkuntzan librezaleko Iratxe Esnaola Arri Bilaga eta Inigo Gebara Grazarearen arabera, digitalizazioan norabidea finkatu dugu, baina aurrera egitea falta da. Eskuineko berrietan, goikoan denetariko emaitzak Atletik, Osasuna eta Errealarentzat. Ostiralean, Alabesek berdindu ostean, lehen mailako beste 3 euskal taldeek atzo jokatu zuten. Atletikek irabazi egin zuen Sevillan, Errealak berdindu Raioren aurka eta Osasunak etxean galdu Getaferekin. Behekoan, Ezkurdiak eta Resustak ez dute huts egin eta Iruñeko finalean izango dira. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, torturaren 5 biktima gehiago ofizialki aitortuak. Estatuaren beste 5 biktima aitortu ditu Nafarroako gobernuak. Motivazio politikoko biktima izan dira aitortza eta erreparazio batzordearen arabera ere Floren Beraza, Txaro Buñuel, Cecilio Ruiz, Patricia Perales eta Izaskun Juarez, guztiak torturaren biktima dira. Eskuineko berrietan, goikoan, porrotean ere garaile betionak. Lorpen historikoa egin du Atarrabiako eskubaloi taldeak lehendabizuko aldiz kopako finalera helduta. Amara bera-beraren kontra 21-30 galduarren garaipenatzat hartu daiteke egindakoa. Behekoan, behera begira, gizonezkoen Osasunak 1-2 galdu zuen etxean, arerio zuzena den Getaferen aurka. Azken 15 partidetan garaipen bakarra lortuta gorritxoak Europara begira izatetik, hasi dira bigarren mailara jeisteko sailkapen postuen beldur. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Alex Agina galderekin gaude, pantaiak euskarazetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon, ondo, zuek ondo? Oso ondo baita ere, bai. Pantaiak euskaraz eta zinema euskaraz 2024an Euskal Herrian proiektatu diren filmen datuak bildu dituzue, ezta? Hori da, ja, 3. urtez egin dugu ikerketa lan hau, eta lehenengo aldiz iparraldeko zinemareto komertzialetako datuak ere aztertu ditugu. Bai. Eta zen izan da balorazioa? Bueno, gutxi gora bera espero genuenaz, urte osoan, Euskal Herri osoan estreinatu diren 500 eta piko filmetatik hegoaldean, gehi beste 500 iparraldean, denera 14 ikusi ahal izan dira euskeraz, eta horietatik 11 soilik hegoaldean, Eusko Jaurlaritzak aurrentzat bikoiztutako filmak izan dira, eta gero beste 3 izan dira euskal ekoizpenak, euskerazko ekoizpenak, horietatik 2 ikusi ahal izan direla iparraldean, Negurbilak eta Bizkarsoro, horiek hegoaldean ere banatu dituzte, eta gero azken erromantikoak fikziozko filma ere hegoaldean bakarrik iritsi da pantailetara. Eta nola egiten duzue balorazioa, bakarrik hartzen duzue euskara hutsean proiektatzen diren filmak, bakarrik zinema areto ofizialetan proiektatzen direnak, nola egiten duzue?
Bai, kontutan hartzen ditugu soilik zinema-areto komertzialak. Hau da, udalek kudeatzen dituzten aretoak, kulturetxeak, hor egoten den kultur programazioa ez dugu kontutan hartzen, guzti hori aztertzea alde batetik oso zaila delako, eta beste alde batetik benetan zinema industrian, zinema komertzialetan, euskerak duen egoeraren islada zinema komertzialetan bertan ikusten delako, ez? Eta horietan izaten dira ikusle daturik handienak, horregatik, zinema komertzialak dira aztertu ditugunak, bai. Eta umeentzako sormenen inguruan zer baloratu duzue? Bueno, aurrentzat badago zinema euskeraz programa Eusko Jaurlaritzak kudeatzen duena, eta programa horri esker urtean 10-12 film bikoizten dituzte euskerara, eta horiek Eusko Autonomia Erkidegoko eta Iruñako zenbait zinema-aretoetan ikusi ahal izaten dira, baina beti ere izaten dira nahiko film txikiak, independenteak, ez oso arrakastatsuak, ez? Esate baterako, ez dira inoiz iristen Inside Out 2, edo Gru Lau, horiek izan dira ikusle gehien aurren artean, ikusle gehien izan dituzten filmetako batzuk, eta horrelakoak Katalunian katalanez ikusi ahal izan dituzte, hango generalitateak benetan apostu egiten duelako katalanezko ikusentzunezkoen alde, eta Euskal Herrian berriz horrelakoak ezin ditugu euskeraz ikusi, ikus daitezke produkzio independente txikiak. Egia da, orain justo zinemetara iritsi dela Warner Brosen Tom eta Jerryren film bat, eta hori ari dira euskeraz ematen Hego Euskal Herriko hainbat aretotan, baina orokorrean iristen direnak nahiko film txikiak eta ikusle gutxi izaten dituztenak izaten dira. Zergatik gertatzen da hau Euskal Herrian, zeintzuk dira honen faktoreak? Bueno, guk uste dugu alde batetik, baliabide gehiago behar direla euskerazko zinema ekoizpena sustatzeko. Egia da, gure eskaerei esker eta Ibaia Euskal Ekoizle Burujaben elkarteak ere duela 2 urte salatu zuen legebiltzarrean, guk ere azken urtetan salatu izan deguna, eta hori da zinema ekoizpenera bideratzen duten diru gehiena gaztelerazko ekoizpenetara joaten dela. Eta egia da, iaztik, 2024tik, jadanik Eusko Jaurlaritzak alde batetik zinema ekoizpenerako diru laguntzak hirukoiztu egin zituen, 2,5 milioi euro bideratzetik, 7 milioi euro bideratzera pasa zen, eta beste alde batetik, diru horren erdia gutxienez euskerazko proiektuentzako izango dela bermatuta dago. Badaudelako diru laguntza bakoitzean, hainbat irizpide, hori bermatzeko. Orduan, horri esker, 2024ko zinema ekoizpenetako diru laguntzetan, diru laguntza jaso duten ekoizpenetan, erdia baino gehiago euskerazkoak dira. Beraz, espero dugu 2025-2026an filme gehiago iristea Euskal Herrian euskeraz ekoitziak pantailetara. Alde batetik hori esan dakoa, baliabide gehiago, hala ere, uste behar direla, bide horretatik jarraitu behar da, geroz eta diru gehiago, eta euskerazkoentzat zatirik handiena bermatu, eta beste alde batetik, kontutan izan da, Euskal Herriko zinema industriak duen tamaina, urtean 15 edo gehienez 20 film iritsi daitezke zinemetara Euskal Herrian egindakoak, ez? Horien erdia baino gehiago euskeraz izatea pauso handia litzateke, esate baterako iaz Euskal Herriko 15 ekoizpen iritsi ziren zinemetara eta 3 soilik izan ziren euskeraz. Orduan, lehenengo pausoa hori, diru gehiago bideratzea eta gutxienez erdia euskerazkoentzat izatea, Euskal Herriko ekoizpenen erdia euskeraz izan dadin, eta zinemetan 7 edo 10 euskal ekoizpen egon daitezen urtero, baina horrez gain kontutan izan behar dugu Euskal Herri osoan 900 filme baino gehiago estreinatzen direla urtean. Orduan, nazioartekoak, espainola, frantsesak, orduan, benetan, zinemetan, euskerak bizi duen egoera irauli nahi badugu, beharrezkoa da nazioarteko filma euskerara ekartzeko, hau da, bikoizteko eta azpidazteko araudi bat izate alde batetik, zinema aretoei bete behar batzuk ezarriko izkiena eta zinema banatzaileei, eta beste alde batetik, politikak behar dira, estrategia behar dira, filmik onenak euskeraz iritsiko direla bermatzeko. Eta publikoaren aldetik, badauka publikoa?
Bai, dudarik gabe hor, esate baterako, irati izan genuen duela 2 urte, inoiz egindako euskerazko ekoizpenik garestiena, edo, garestienetakoa, eta oso ikusle datu onak izan zituen. Hego Euskal Herrian filmik ikusienetako bat izan zen. Etzen top 10ean egon, baina gutxigatik, nazioarteko superprodukzio handiekin lehiatu ahal izan zuen. Egia da, ez zituela izan urte horretan Oppenheimer eta Barbie eta horrelako beste nazioarteko superprodukzio batzuk estreinatu ziren, hauek izan ziren ikusienak mundu osoan, ez bakarrik Euskal Herrian. Baina, irati, 12garrena edo horrelako zerbait izan zen, orduan oso datu ona lortu zituen. Eta aurten ere ikusi dugu, euskeraz egiten den ekoizpen txiki bat ere mimoz egiten baldin bada, herritik egina baldin bada, eta oso ikusle datu onak lortu ditzakela, eta hau izan da bizkar soro. Baigorriko herritarrekin egindako filme bat, oso profesional gutxi parte hartu zuten bertan, aktoren aldetik, esan nahi dut. Baina oso ekoizpen, gure historia edo gure historioak kontatzen zituen mimo handiz egindako ekoizpen txiki bat izan da, eta arrakasta handia izan du iparraldean eta hegoaldean baita ere. Orduan, nik uste dut orokorrean euskaldunok gure historia, gure hizkuntzan entzuteko eta ikusteko gogoz daudela, eta beste alde batetik nazioarteko filmak ere gure hizkuntzan ikusi nahi ditugula. Eta ohituraren aldetik, uste duzu ez dagoela euskaraz ikusteko ohiturarik, ez dagoelako ere aukerarik? Hori da, ez batzutan esaten dute, ez? Nork ikusiko luke euskaraz, ez nago ohituta euskaraz ikusten, noski, ez du aukerarik izan. Lehenengo gauza aukera izatea da, ez? Eskubidea bermatzea, eta gero hori sustatzen baldin ez du, gaztelerazkoak sustatzen diren bezain beste, lortuko dituzu ikusle kopuru txukunak. Esate baterako, aurrentzako diren filmak euskeraz, leku batzuetan, ikusle gehiago izaten dituzte gazteleraz baino, hor badago ohitura gehiago, agian, gurasoen aldetik, aurrekin zinta euskaraz ikustekoa, eta fikzioa basamortu bat da, ez? Euskarazko fikzioa, esandakoa, aurten 3 iritsi dira euskaraz, iaz 2, uste dut, aurrekoan irati bakarrik, orduan, jendea ez dago ohituta, baina aukera ematen baldin bazaio, ohituko gara eta ohitu nahi dugu horretara, noski. Eta euskarazko filmen egoera beti egon da egin gaizki edo okerrera egin duen zerbait da? Egitazko basamortua 80ko hamarkadan izan zen, ez? 80ko hamarkadan, hor Josu Martinez zinemagilearen doktoreta tesia dago horren inguruan, ez? Bera irakasle eta zinemagilea da, zuzen Bizkar Soro den zuzendaria, eta berak aztertu zuen euskarazko zinemaren garapena, eta hor 80ko hamarkadan hasi zirela hemengo zinemagileak hainbat filme euskaraz egiten, hor gero 80ko hamarkadan Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzak bukatu ziren, eta egon zen emigrazioa handia euskal sortzaile asko Madrilera joan ziren, euskal zinemagile asko, eta berrien filmak gazteleraz egitera, ez? Orduan, 80ko hamarkadan ia ez zen euskarazko filmik egon, eta 2000garren hamarkadan Aupa Etxebesterekin hasita, 2003an okerrez baldin banago, ordutik aurrera gutxinaka euskarazko ekoizpena izan du iraunkortasun bat, ez da Kristoren olatua egon erakundetatik saltzen diguten bezala, ez? Egia da, Euskal Herrian ekoitzitako filmak bai direla geroz eta gehiago eta baina euskerazkoetan ez da halako igoera nabarmenik egon, baina espero dugu lehen aipatu ditudan neurriekin bai datozen urteetan, aurten bertan 5 edo 6 euskerazko fikziozko filme iritsiko omen dira aretoetara, ez? Orduan espero dugu orain iristea benetako igoera. Eta ere aipatu duzue aurten iparraldeko egoera ere aztertu egin duzuela, ezta? Nola dago iparraldeko egoera? Iparraldeko zinema areto komertzialetan are okerragoa da, batez ere Baionan eta Angelun eta Donian Garezin daude aretoak, gero daude areto txiki batzu daude, Maulen eta bar, eta hauetan Frantziako kartelerako programazioa da nagusi, nazioarteko filmak eta Frantziako film asko. Zailtasuna edukitzen dute ere, eta horretan ere batzu badabiltza lanean, hegoaldean egindako euskerazko filmak
iparraldean estreinatu daitezen, ze azkenean Frantziako banatzaile bat behar izaten da, eta Frantzia osoan banatzea zaila da, euskarazko filme bat, orduan zaila izaten da ere, iparraldeko aretoetara iristea. Orduan, egoera nahiko zaila da, egia da iazko urtea nahiko ezoikoa izan zela, normalen euskarazko eskaintza hutsaren urrena izaten da iparraldeko aretoetan, eta iaz Bizkar Soro eta Negu Hurbilak filmei esker, biek, Bizkar Soro iparraldean egina, Negu Hurbilak ere koprodukzio bat baduena Nafarroko parte hartzea, eta baita ere iparraldekoa, horiek bai lortu zutela, zinema areto komertzialetan ibiltzea, sarbidea izatea, eta horri esker lortu zen iparraldean, normalean baino datu txukunagoak izatea. Hala ere hori, euskararen presentzia iparraldeko zinema aretoetan, bat ingurukoa, pixka gutxiagokoa izan zen. Normalean zerotik gertuago egoten da, batetik baino iaz, Bizkar Soro eta Negu Hurbilak filmei esker, nahiko presentzia txukuna izan zuen. Eta gero bestalde badago, Baionan Atalant Zinema hasi da, Basque Cinema Corner izeneko programazio batekin, horrelako programazio bereziak, zinemaldiak, udal programazioak, eta ez ditugu sartu ikerketan, hauek ez direlako zinemako kartelera komertzialean sartzen, baino, Baionako Atalante Zineman hasi dira hilean behin euskarazko zinema eskaintzen, zuzendarien presentziarekin, eta ez dira estreinaldiak denak, gehienak aurreko urtetan egindako filmak izaten dira, baina, gutxienez hasi dira euskarazko zinema sustatzen bertan ere. Eta iparraldean ekoizten diren filmak, gero ere hegoaldera pasatzerakoan muga bat ikusten duzue? Bizkar Soro da egia esan azken urteetan, azken urte luzetan esango nuke, euskaraz iparralden zinemetara iritsi den, eta bertan ekoitzia izan den filme bakarra, eta egia esan hegoaldeko koprodukzioa ere zati batean izan duenez, nik uste dut horri esker erresago banatu ahal izan dela hegoaldeko zinema aretoetan. Muga hori bai, existitzen da, bai beti gora, bai goiti bera, ez baldin badago bertako ekoizleren bat tartean, zaila da bertan banatzea. Eta gero, streaming plataformek gora egin dute azken urteetan, horretan ze presentzia dauka euskerak? Egia esan, gorakada oso handia izan da, arlo horretan nik uste izan dela zinemetan, oraindik ere lan asko egiteko dagoen bezala, nik uste dugu streaming plataformeta aurrera pausa handiak egon direla, pantaiak euskeraz duela ia 4 urte sortu zen, 2021ko ekainean, eta ordutik ona aldaketa oso nabarmena izan da. 2021an 2 pelikula zeuden euskeraz, Netflixen, Amama eta Errementari, eta Prime Videon Dragoi Bolako pelikula bat, hori zen, milaka eta milaka edukien artean, streaming plataforma nagusietan euskeraz zegoen bakarra. Eta gaur egun egoera asko aldatu da, Netflixen 100 filmetik gora ikus daitezke euskeraz, gehienak euskaraz idatzita, baina haude 30 edo euskaraz bikoiztuta ikus daitezkenak, gainera hasi dira baita ere, nazioarteko estreinaldi potenteak euskarara bikoiztuta ere eskaintzen, ez guztiak, baina goizean behin, adibidez, asteburu honetan, Electric State, edo egoera elektrikoa izeneko filma estreinatu da Netflixen, inoiz Netflixek egindako produkzio handiena izan da, pelikularik garestiena izan da, eta euskaraz bikoiztuta ere estreinatu da, beste hizkuntzetan estreinatu den momentu berean, ez? Orduan hori guretzako aurrera pauso handia da, ez? Gauza bera, Prime Videon ere, haude 100 piko filme euskeraz, egia da bikoizketa politikarekin ez gaudela oso ados, ze batez ere Espainiar estatuko produkzioak bikoizten dituzte euskerara, eta uste horrek, ez dakigu zenbaterainoko zentzua duen, baina bertan ere 100 piko filme ikus daitezke euskerara bikoiztuta edo euskaraz azpidatzita. Eta azkenik HBO edo zena, gaur egun Max dena, plataforma horretan, hori dela merkatuan 3. den plataforma, horretan ere 20 piko filme edo 30 piko filme ikus daitezke euskeraz bikoiztuta eta beste hainbat euskeraz azpidatzita. Orduan, aukeraia nahiko zabala da,
Honi gehitu behar diogu, euskerazko plataforma propioak ere ja sortu direla, guk hori hasieratik aldarrikatzen genuen, beharrezkoa zela erakunde publikoek euskerazko plataforma propio bat sustatzea. Eta primeran plataforma duela 2 urte sortu zuten, eta bertan ehundaka eduki ikus daitezke euskeraz, eta hori beraz aurrera pauso handi bat izan da, eta horrekin batera Makusi aurrentzako plataforma ere jarri dute martxan, beraz panorama 4 urtetan erabat aldatu da, oraindik ere lan handia dago egiteko, Netflix eta Primeen ez delako ehuneko 1,5 edo iristen euskerazko eskaintza, baina duela 3 urte ehuneko 0koa zen, eta orduan gutxinaka hor ari dira martxan. Bueno, gutxienez berri onak ere baditugu, ez? Hori da. Harrigarria da, nazioarteko enpresa pribatuak izatea, nazioarteko ekoizpen garestiak euskarara bikoizten ari direnak, eta Jaurlaritzak bitartean zinemetarako horrelako apusturik ez egitea, ez? Generalitateak bai egiten duena, eta bertan hori Gladiator, Inside Out, Gru, eta 10 filme arrakastatsuenetatik 6 katalanez ere ikusi ahal izan dira zinemetan, eta Euskal Herrian berriz urteko 10 filme arrakastatsuenetatik 0 ikusi ahal izan dira euskaraz zinemetan, ez? Orduan hor, guk uste dugu badagoela erronka handi bat, dela arautzea, ikus-entzunezkoen eta zinemaren esparrua arautzea, are gehiago orain zinematografiaren funtsen eskumena Madriletik EAera pasatu denean, espero dugu hori baliagarria izatea, zinemaren alorrean ere pauso gehiago emateko. Hori ere galdetu behar nizun legeak zer esaten du honen inguruan? Bai euskararen normalkuntza legeak, 82koa, EAEkoa, bai Nafarroaren euskararen foru legeak, soilik zonalde baskofonorako baldin bada ere, eta baita ere Europako hizkuntza gutxituen erregioetako eskubideen kartak, guzti horiek esaten dute erakundek neurriak hartu behar dituztela ikus-entzunezkoak hizkuntza propioan ikusteko aukera herritarrek izan dezaten, ez? Eta esate baterako Nafarroako euskararen foru legeak aipatzen du euskarazko ekoizpena sustatu behar duela horretarako Nafarroako gobernuak, edo EAEko hizkuntza normalkuntza legeak esaten du Eusko Jaurlaritzak neurriak hartuko dituela ikus-entzunezkoetan eta zinemetan bi hizkuntza ofizialen arteko berdintasuna lortu arte. Beraz, hori gaur egun euskarazko eskaintza emanaldien 1% ingurukoa da, berdintasuna 50%era iristea litzateke, ez? Begira ze urruti dagoen hori eta lege horrek 40 urte baino gehiago ditu. Orduan oso berandu goaz, ez zaio gai honi heldu, orain gutxi arte, azken urtetan jarri dugu mahai gainean, eztabaida sozial eta politikoan, pauso batzuk ematen hasi direla dirudi, baina oraindik erronka handia ditu aurrean. Eta nola betearazi dezakegu lege hau, edo beste berri bat sortu behar da, lege hau garatu, ez dakit, zein da irtenbidea? Guk uste dugu hemen dauden eskumenak baliatuz araudi propioa garatu beharko litzatekeela. Azkenean ikus-entzunezko lege orokor bat onartu zen Espainian 2022an, hor eragin genuen euskalgintzarekin, katalanekin, galegoekin, bete behar txiki batzuk ezartzeko streaming plataformei, baina lege horren garapena EAEk eta Nafarroak badute lege hori garatzeko eskumena, eta bete behar propioak ezartzeko eskumena, hori alde batetik. Bestetik zinemaren esparrua ez dago hemen arautua, estatuan dago arautua, baina esan bezala eskumena EAEk gutxienez hartu du, Nafarroak ere baditu eskumen batzuk alor horretan, orduan araudi propioa eta irizpide propioa garatzea beharrezkoa dela iruditzen zaigu. Katalunian badute zinema legea, egia da ja zaharkitu dagoela, 2010koa dela, eta beraz orain horretan oinarritutako lege batek ez luke zurik Euskal Herrian, baina gutxienez arautzeak badu zentzua, ez? Han lege horri esker, lege hori guztiz betetzen ez baldin bada ere, zinemetako eskaintzaren 20% inguru da katalanez, baina esandakoa nazioarteko produzio potoloenak katalanez izatea lortzen dute,
bai legeak hala ezartzen duelako, eta baita ere, Kataluniako gobernua benetan baliabide ekonomikoak jartzen dituelako, estrategikoa ikusten duelako esparru hori, aisialdiaren eta ikus-entzunezkoen esparrua, katalanaren normalizaziorako, ez? Eta guk uste dugu hemen ere, erakundek ikusi beharko luketela, gure hizkuntzaren normalizaziorako estrategikoa dela ikus-entzunezkoen esparrua. Eta gero, gertatu daiteke Nafarroan alde batetik eta EAEn bi lege ezberdin egotea edo garatzea, eta batean eskubide gehiago bermatzea bestean baino. Bai, noski hor azkenean, bai Nafarroan, bai iparraldean, euskararen ofizialtasuna ez dagoenez, hor azkenean beti egongo da ezberdintasuna, horregaitik lehenengo erronka euskararen ofizialtasuna Nafarroa osoan lortzea, eta iparralden ere euskarak estatus ofiziala lortzea izango litzateke, horrek bermatuko lukelako nolabait legeek ere hori zaindu behar izatea. Baina, bueno, horrez gain, zinema mailan arautuko balitz bakarrik, edo ikus-entzunezkoen mailan, bakoitzak bere araudia izango luke, baina, bueno, gero banatzaileek estatu mailan funtzionatzen dute, orduan hor, ikusi beharko litzateken, nola egin, euskaraz iristen den guztia zinemetan, Euskal Herri osoan euskaraz iristeko, ez? Hor ikusten hor dagoela erronka handi bat, esate baterako, Eusko Jaurlaritzak urtean 10 film bikoizten ditu haurentzat, horiek bai ikus daitezkela normalean Nafarroan, Iruñako Golem Lamorea zineman normalean botatzen dituzte film horiek, baino iparraldeko zinema areto komertzialetara ez da iristen euskerazko bertsio hori, ez? Orduan hor dago beste erronka handietako bat, ez? Eginak dauden euskerazko filmak eta euskerazko bikoizketak Euskal Herri osoan ikusi ahal izatea. Eta nola uste duzu izango duela honek bilakaera? Nola ikusten duzu etorkizuna? Beno, gu optimistak era alde batetik, esandakoa, streaming plataformetan jauzia handia eman dugu, baditugu gure streaming plataforma propioa, primeran, Makusi, gainera, hor badirudi bigarren honetan bereziki apostu handia egiten ari direla eduki erakargarrien alde, Txakur Patrulla euskeratu dute, Dragoi Bolaren Zarrak eta Berriak euskeratuko dituzte, Conan Detektibea ere, nahiko arrakasta duen animea euskaratu dute, One Pieceen kapitulo, jadanik aspaldi bikoiztutakoa, baina horiek ere euskaraz ikus daitezke, eta beste eduki erakargarri batzu daude. Primeranen batez ere euskal ekoizpenen repositorio bat da, daudere nazioarteko eduki batzuk, eduki onak direna, baina zaila da nazioarteko eduki arrakastatsuenak emateko eskubideak lortzea, zan ere, Netflix edo Prime Video edo Max batekin ezin dezu konpetitu, ez? Esate baterako lortzeko, ez dakit eraztunen jauna edo Sex Education, hori primeranen ez dituzu inoiz lortuko, azkenean streaming plataforma nagusiek diru gehiago dutelako horien eskubideak izateko. Baina, bai uste dugu, primeranen apostu egin beharko litzatekela ere, hemengo ekoizpena sustatu, baina hemengo ekoizpen gehiago sortu, hemengo telesail gehiago sortu, eta horrez gain, nazioarteko filmak euskerara ekartzeko apostu handiagoa egin beharko litzatekela. Hori alde batetik, gero esandakoa, Netflix, Prime Video, Max, hasi dira euskerazko edukiak eskaintzen, jadanik bakoitzean, 100 piko ikus daitezke euskeraz, HBO-n 50 inguru. Eta horre aurrera pausoak ematen ari dira, beraz, streaming plataformatan nik uste egoera, geroz eta osasuntsuagoa dela, baina esandakoa, erronka da zinemetan egoera aldatzeko, zinemetara doazen filmak gero streaming plataformetara iritsiko dira, bertako ekoizpenari bultzada handi bat ematea, diru laguntzen handitze bat egonda, eta euskerazko entzat kopuru batzuk bermatzea, erdia gutxienez, hori ja lortu dugu, baina hala ere, konparaketa bat egiteko, Katalunian 35 milioi euro urtean bideratzen dituzte katalanezko ikusentzunezkoetara, ekoizpenera eta eta Euskal Herrian Euskal Herrian ez, EAEn 7 milioi terdi eta Nafarroan 500.000 inguru. Iparraldean ez dago ekoizpenerako laguntza propio hori, Akitania erregioaren menpe daude, edo Frantziar estatuaren menpe. Orduan hori, konparatzen badugu, Euskal Herrian 8 milioi euro inguru bideratzen dira ekoizpenera, eta horretatik erdia edo orain euskerazkoetara bideratuko da,
eta Katalunian berriz, 35 katalanezkoetara, ez, 35 milioi orduan, guk uste dugu gutxinaka zinemara bideratzen den diru hori handitzen joan behar dela, hori dela erronka, eta bide horretan jarraitzen baldin badego, aurrera pausoak etorriko direla. Baina esandakoa, baliabide gehiago eta legezko arautzea eta bermea behar ditu euskara. Bueno, Alex, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan edo erakundeei, ez dakit? Bai, alde batetik erakundei ikus dezatela, ikusentzunezkoen gaia estrategikoa dela, azken finean, ikusentzunezko kontakizun propiorik ez duen herria ez da existitzen, alde batetik, gaur egun kulturaren eta hizkuntzaren transmisioa gaur egungo gizarte honetan neurri handi batean pantailen bitartez egiten delako, eta beraz, erabat beharrezkoa da, gure historiak gure hizkuntzan kontatzea, eta baita ere, nazioarteko historiak gure ikuspegitik eta gure hizkuntzan ikusi ahal izatea. Eta beste aldetik herritarrei, esan nahi dugu, kontsumi ditzatela euskarazko edukiak, azkenean gure ardura maila edo gure erantzukizuna ere bada maila batean euskaraz iristen den hori kontsumitzea, eta horretarako badago gainera gaur egun oso tresna eraginkorra, zernonikusi.eus web orria eta ZNI zernonikusi aplikazioa, Smart TV eta smartphoneetarako, momentuz Androidean bakarrik dago, baina laster iPhoneerako ere egongo da, eta aplikazio horren bitartez edo web orri horren bitartez, streaming plataforma guztietan zein YouTubeen, euskeraz dauden eduki guztiak sailkatzen dituen katalogo bada, eta bertan zuzenean sartzen zera eduki horiek ikustera, Netflix baldin bakazu, Netflixera, Prime baldin bakazu, Prime Videora, eta primeran baldin bakazu, primeranera, web horri edo aplikazio horren bitartez, euskeraz dauden edukiak bakarrik aterako zaizkizu, eta beraz, horiek euskeraz konsumituko dituzu. Orduan, garrantzitsua da, plataformek eta erakundeek ikustea badagoela eskaria baita ere, euskeraz eskaintzen den hori, ero kontsumitua dela. Orduan, hemendik deia, herritar guztiei, euskeraz kontsumitu ditzaten ikusentzunezkoa. Primeran, zuri eskerrak eman, beti bezala gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta egoeraren berri emateagatik, eta ea 2025an eta etorkizunean egoerak hobera egiten duen. Hori da, ea la den, eskerrik asko zuei. Ondo segi, Alex, agur. Bai, berdin, aio. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, astelena, ostarteak eta temperatura maksimoen igoera izango dugu. Goizean goiz izotza egingo du, zeroz azpiko balioak neurtuko dira barnealdeko leku askotan eta behe-lainoa sortuko da. Goizean eta eguerdi inguruan epeltzera egingo du pixka bat eta temperatura maksimoak 15 ingurukoak izango dira kostaldean eta 10-12 gradu ingurukoak barnealdean. Goizean eguzkitzu egongo da orokorrean eta arratsaldean hodeiguneak agertuko dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta orduek aurrera egin ahala indarra hartuko du. Kostaldean eguerdi inguruan ekialdeko haizea ibiliko da tarteka. Asteartean hego-ekialdeko haizea nabarmenduko da. Astelenean baino zakarragoa ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin, batez ere gauean. Zeruan ere hodei gehiago agertuko da, batez ere Araban eta Nafarroa hegoaldean. Ipar isurialdean eta bereziki itsasertzean tarte eguzkitsuak eta hodeitsuak izango dira egunaren lehenengo partean. Zaparrada isolatu batzuk egingo ditu noizbehinka hegoaldean eta ekialdean, bereziki Araban eta Nafarroan. Temperatura igo egingo da, batez ere maksimoak eta Kantauri isurialdean. Kaixo, lehen aipatu egun bezala orain Juana Sánchezekin gaude, Pamela Elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Mo erakusketa orkestera zatoz, ezta? Behi baten memoriak, eta zertan datza erakusketa hau? Erakusketa hau Mo liburuan oinarritua dago.
Eta Mo liburua dago oinarritua Atxagaren Behi euskaldun baten memoriak liburuan, baina komiki modura prestatu da oraingoan. Orduan egin duguna da, komikiko irudi batzuk atera ditugu, eta Atxagaren liburu originaleko testu batzuk azpian jarrita, saiatu gara Moren historia kontatzen. Eta Mo izena hori nondik dator? Mo delako Behi euskaldun hori, bere izena horrelakoa da, eta horregatik aukeratu zuten hori gero novela grafikoan edo komikian titulu modura jartzeko. Eta guk hori aprobetxatu dugu erakusketari ere izen berdin emateko. Eta Behi euskaldun baten memoriak nola da posible? Zergatik dauka izen hau eta zer kontatzen du istorioak? Bueno, Atxagak 81an, uste dut, atea zuela liburua, bai? Eta historia kontatzen du behin nerabe batek bere bizitza, eta nola berak kontatzen dituen memoriak, horregatik ditzen da horrela. Berak idazten ditu memoria horiek. Eta, liburua gerra ondorengo landa eremu batean oinarritzen da, eta beraz bertan ikusten dira momentu hartan, zoritxarrez, Euskal Herrian eduki genituen gatazka oro. Eta zergatik irudikatzen du behi baten bitartez? Hori, Atxagari galdetu beharko genioke, ez dut oso argi, baina liburuak dioenez behintzat, behiek oso memoria ona dute, eta orduan adi egon daitezke inguruan gertatzen denaren, inguruko guztiaren inguruan, eta gainera hori kontatu ez, betirako gelditzeko momentu haietan bizi izan zen guztia. Eta nola sortu zen horrelako erakusketa bat egitearen ideia, eta zergatik liburu baten erakusketa? Aurreko urtean, Joseba Sarrien Indiak egindako liburu batekin ere erakusketa egin genuen, munduari bira eman zion ontzia, eta hor, nabaritu genuen nola liburu batekin erakusketa politak ateratzen aldirela. Momentu hartan Ares, marrazkilariaren irudiekin izan ziren, oraingoan Mo, komikiko irudiekin, Juan Suarezek egindakoak, eta gainera ikusi genuen nola kultura, liburuaren eta euskal liburuen kultura plazaratze horrek ere jende desberdin erakartzen duen, eta kasu honetan egite ditugun bisita gidatuekin gazteak ere nola erakartzen alditugun. Orduan, liburutegikoekin kontaktuan jarri ginen, eta eskertu nahi diegu aukera hori eman izana, horrela euskal literatura esparru gehiagotara eraman alizateko. Eta nola da erakusketa hau prestatzearen prozesua? Hori komentatzen dizuan modura, liburutegikoekin hitz egin genuen, eta hasi ginen bueltaka ea nola hau prestatu. Hasiera batean pentsatu genuen irudiak jartzea, baina gero konturatu ginen guztia hobe osatu ahal izateko, eta gainera Bernardo Atxagaren literaltasun hori ez galtzeko, honena zela lan guztiak batu. Peio Barela, liburuaren gidoilaria dema, eta Atxagaren hitzak elkartuz, eta Juan Suarezen irudiak gehituz, erakusketa osatzea. Eta elkarteen aldetik, zein da zuen helburua edo zeintzuk dira zuen helburuak? Guk nahi duguna da, helburu nagusia euskal literatura plaza desberdinetara hurbildu ahal izatea, eta jende desberdinak edo igual liburua hasieratik irakurrita ez duen norbaitek liburua ezagutu ahal izatea. Gero nahi izan ez gero liburuak irakurri ahal izateko eta mundu hori hobeto ezagutzeko. Eta elkarlanean aritu zarete hainbat elkarte, ezta? Hori da, Karrikiri elkartearekin batera aritu gara, ni Pamielako lankidea naiz, eta Pamiela eta Karrikiri elkarrekin aritu gara liburutegiarekin ere bai. Gero gure ideia da, erakusketa hau Nafarroako beste liburutegi batzuetara eramatea, itinerantzia modu batean, horrela leku desberdinetan erakusgai egoteko. Eta elkarte hauen funtzioa, horrela modu laburrean, zein da? Karrikiri da, Karrikiriren funtzio nagusienik esango nuke ez naiz bertakoa, baina euskara bultzatzea dela. Esparru desberdinetan badauka denda, Iruñan, liburu denda, baina horretaz gain antolatzen ditu erakusketak, bere webgunean sartzen bazarete ikusi dezakezuen nola badituen euskal jendea laguntzeko hainbat modu, eta Pamela bagara euskal argitaletxe bat. Aurreko urtean 40 urte bete genituen, eta horretan ari gara euskal literatura mundura zabaldu nahian. Eta ibilbide luzea izan duzue, nolakoa izan da pixkat ibilbide hau? Liburua nahiko berria da,
aurreko urtekoa, liburu novela grafikoa esan nahi dut, eta hortik ibili ginen ja hasieratik Karrikiri gurekin kontaktuan jarri zen, aipatzeko oso interesgarria iruditzen zaitzaiela liburu hau aurreko urtean egin genuenaren antzeko zerbait egiteko, eta urtetxo bat daramagu lehenago ez dugulako eduki liburua, baina bestela lehenago hasiko ginetek ez ziur. Eta liburu baten erakusketa nola sortzen da, esan nahi dut, zer da ikusgai dagoena erakusketan? Panel informatiboak daude, ezakit? Hori da, badaude, hori liburutik novela grafikotik ateratako irudi batzuk, azpian Atxagaren testuak, horretaz gain baditugu euskal, baserri edo landa eremuko zeinbait objektu, adibidez, ez dakit, ferrak edo zintzarriak, eta eremu horretin barruan pixka bat sartzeko, eta baita ere liburu fisikoak, ikusi alizateko liburua nola josten den alde batetik badaukagu bat pliegoekin kanpoan, beste edizio zar bat, 80. hamarkadako edizioak, bai euskeraz bai gaztelaniaz. Eta zein bateko iraupena dauka erakusketak? Erakusketak baditu 24 panel, batzuk irudi batzuk batekin, beste batzuk bi irudirekin. Orduan, bakoitzak erakusketa baten barruan behar duen denbora, ez? Badago jendean, ni adibidez musetora joaten naizenean eta guztia irakurtzen dut, nik. Eta orduan, denbora gehiago beharko nuke, beste inork irudiak ikusi nahi baditu eta gainetik pixka bat irakurri, denbora gutxiago. Baina liburu batean oinarritua egonda, ez da garrantzitsua dena ondo irakurtzea? Bai, alizan eskero bai. Nik hori gomendatzen dut. Ondo ulertu alizateko, gainera liburuak, bai novela grafikoak, bai liburuak, atzera eta aurrera egiten du historian, memoriak direlako, eta memorien barruan, guzti gertatzen zaigun modura, atzera eta aurrera egiten dugu, ez? Zer egingo nuke, zer egin nahi dut, eta orainaldia. Orduan, saiatu gara historiaren oinarria ateratzen, eta egia da, ondo ulertu alizateko, nik bai gomendatzen dudala guztia irakurtzea. Lehen aipatu duzu, bisita gidatuak egingo direla ere eskolekin, ezta? Bai, hori da. Karrikiri dabil eskolekin kontaktuak egiten, eta, nerabentzako, pentsatua da, baita ere euskaltegientzako, naiz eta helduak izan. Ordua, goizetan etorri daitezke, oraindik ere apuntatu daitezke, Karrikirirekin kontaktuan jarriz, arazorik gabe, eta haiekin bisita gidatuak egingo ditugu, lortu nahi duguna da, nerabeak eta euskaltegiko jendea, moren bizitzaren barruan sartzea. Orduan, erakusketa izatea pixka bat interaktiboa, edo ez dut jolas esan nahi, baina bai proba desberdinekin haiek senti dezaten zer zen mo izatea eta zer zen gerra ondorengo eremu horretan bizitzea. Eta zer kontatuko da bisita gidatuan, ezakit ni adibidez joaten naiz bakarrik, eta joaten naiz bisita gidatuarekin, zer hartuko dut bisita gidatutik? Bisita gidatua, hori esaten da, eskolei zuzendua, orduan ez da publiko orokorrarentzat. Ez du bakarrik joaten bazara irakurriko duzu, ikusiko duzu moren bizitza nolakoa den, eta gaina saiatu gara pixka bat, hori esaten dudana, landa eremu hori pixka bat aurkezten, ez? Eta berriz, nerabea bazara, biziko duzu moren bizitza barrutik. Ikusiko dituzu kodeekin kontuak, eta gerra ondorengo garai horretan oraindik ere gerra bizirik zegoela, eta ze zailtasun zituen horrek. Eta zergatik iruditu zaizue garrantzitsua bisita gidatu hauek nerabei bideratzeak? Nahi dugulako gaztetxoek ere euskaraz irakurtzea. Liburu hau oso ezaguna da, eskola batzuetan jada lantzen dute, baina gainera novela grafiko formatuan oraindik ere erakargarriagoa izan daiteke gazteentzat. Eta iruditzen zitzaigun modu bat gazteek literaturarekiko esan hurbiltasun hori lortzeko. Eta ere, agian ez dutelako ulertzen oso ongi gerra garai hori, agian pertsona heldu batek bizi izan duenez, hobeto ulertzen duela. Hori da, nik uste dut, Euskal Herrian nahiko presente daukagula, zer suposatu zuen gerrak eta gerra ondoko garaiak, baina egia da, denbora aurrera joan ala eta normala da, memoria hori galtzen hasten da. Orduan, zuk esan duzun modura, hori
ezagutu dezatela eta horren inguruan pentsa dezatela, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta esposaketa ikusi baino lehen edo ondoren liburuak biak, ze bakoitzak kontatzen du bere erara. Irakurtzen badituzte, nik uste dut hori, barne pentsaketa handi bat egon daitekeela eta zenbait gauzetaz kontura daitezkela. Eta ze mezu nahi duzuen erabeek etxera eramatea, erakusketa ikusi ondoren? Nahiko nuke hasiera batean ondo pasatzea eta erakusketa gustatzea, hori beti, ze erakusketa kultura da, eta kultura erakargarria izatea gustatuko litzaiguke mundu guztiarentzat, batez ere nerabentzat. Eta nik nahiko nukena da etxera joatea liburu irakurtzeko gogoarekin, hori da nahiko nukena. Eta liburua oso luzea da? Ez, eta erraz irakurtzen da gainera. Biak, bai novela grafikoa, bai liburu originala. Eta erakusketa, noiztik, noiz arte egongo da ikusgai, non, ze ordutegi izango du? Nafarroako liburutegian dago, liburutegi nagusian, Mendebaldea auzoan dagoena, eta liburutegiko ordutegian egongo da 8:30-tatik, uste dut 9:00 isten dela, goizeko 8:30-tatik gaueko 9:00 arte, eta maiatzaren 10:00 arte. Da irekita dago, orduan pasa daiteke edonor. Eta sarrera librea da? Sarrera librea da, hori da. Eta, zuek elkarteetatik zer da erakusketaz espero duzuena? Espero duguna da jendea hurbiltzea, jendeak ezagutzea, gainera liburutegiarekin batera jendea ere liburutegira hurbiltzea, liburutegi honetara eta gainontzeko liburutegietara ere bai. Eta gero espero duguna da, kontatu dudan modura, erakusketa hau beste eremu batzuetara eraman alizatea, oso interesgarria iruditzen zaigu Nafarroa handia da, oso desberdina da alde batetik bestera, eta interesa handia dugu erakusketa hau puntu desberdinetan ikusteko, ea nola funtzionatzen duen, ea jendeak zer esaten duen, eta hori da, nahi duguna. Eta pasaren urteko erakusketa, ezagitze harrera izan zuen? Oso harrera ona eduki zuen, aurreko urtean planetarioan egin genuen, bisita gidatuen aldetik, nibili nintzen hortan eta nahiko jende etorri zen, bai eskoletatik, bai euskaltegitatik, badakit batzuk aurten erapuntatu direla jada. Eta bestetik planetarioan esan zigutenez hurbildu zen jendea. Eta aurten aurre ikusten duzue jende gehiago, gutxiago, berdintxu? Espero dugu gutxienez berdintxua izatea. Badakit liburutegiak badukala konteo modu bat, orduan jakingo dugu bukaeran zenbat hurbildu diren. Bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi zuen, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu, ez dakit. Hori gonbidapena luzatu, esan nahi diet maiatzaren 10:00 arte badutela denbora, ona hurbiltzeko erakusketa ikustera, eta eskolei eta bestelako erakundei, euskaltegiei eta gonbidatu nahi diet karrikirirekin kontaktuan jarri daitezela, eta oraindik ere badagoela astia, badaukagulako denbora eta baitugu goizak libre, haiek bisita gidatua ikustera etorri daitezen. Zuri eskerrak eman gurera hurbiltzeagatik eta ea zer moduz joaten den erakusketaren harrera. Eskerrik asko zuri. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.